Nortasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera, Junkeraren fanda. Egunon, ikasbide telesaioa ikusten ari zarete. Ongi etorriak izan Dulce eta Nora gara. Jarraian eguraldiaren berri izango duzue. Josu eta Aneri esker. Eitzu lagunok, eguraldiaren berri emango dizuegu. Bizkaian eguzkia egongo da. Beraz, eguzkietako betaurrekoak jantzi. Gipuzkoan elurra egongo da. Buf, bai hotza. Araban, egun hodeitsua izango dugu. Nafarroan, haize handia egongo da. Beraz, kontu zibili behar da kapelekin. Nafarroa beheran, egun euritsua izango dugu. Beraz, ezin da ahaztu euritakoa. Lapurdin arratsaldean ekaitz egongo da. Azkenik adizu beroan. Txingorra egongo delako kontuz kotxearekin. Agur ikusleok. Bihar arte. Eskerrik asko Josu eta Aner. Jarraian kirolekin informazio jasoko dugu. Aner, Aimar eta Lukasi esker. Eskerrik asko Dulce eta Nora. Hemen gaude Lukas, Aimar eta Aner kirolak ematen. Hasiko gara tenisekin. Alcarazek Djokovicen kontra oso partida emozionantea jolastu du. Alcarazek 7-0 kontra irabazi du. Gaur Champions Athletic Barça kontra jolastuko dute. Espero dugu Athletic irabaztea. Gabarra berriro ateratzeko. Bilbao Basket Madrid kontra jolastu dute eta 8 puntuengatik irabazi du. Lehenik biribilen jolastu dute eta jende asko joan da ospatzera. Eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko motiak, elkarrizketak entzungo ditugu. Laia, Naia eta Blankari esker, aurrera neskak. Ez lagunok hemen gaude, Laia, Naia eta Blanka, arkaitzeri galdera batzuk egiteko. Ona hemen gure lehenengo galdera. Kaiz arkaitz, zelan zaude? Ondo, kaixo, arratzaldeon. Zer egin duzu asteburuan? Asteburuan egon nintzen larun batean mendian korrika eta ero igandaino nintzen alabaren partida ikustera. Nola egin duzu korreka? Non? Nola egin duzu korreka? Pues... Tranquil, asteburu honetan lasai hartu. Eskerrik asko. Irune, egunon, gaur galdera batzuk egin nahi dizkizugu. Oso ondo? Lehenengo galdera da, zein da zure mendik gustukoena? Gorbeia mendia asko gustatzen zait. Zein da zure maskotarik gustukoena? Nire txakurra, orkatz. Zein da zure egileleku gustukoena? Asko gustatzen zait Medinan dagoen igerilekua. Eskerrik asko, Irune. Dulce, Nora, hau izan da guztia, eskerrik asko. Eskerrik asko, informazio oso interesgarria izan da. Gutxi barru itzuliko gara. Ez mugitu bezalkitik, 2 minutu baino ez dira izango. Kaixo lagunok, Toys R Us denda berri ireki dugu Bilbon. Jostailu asko topa ditzakezue. Eta prezio ezen hobea! Lego bilduma guztiak ditugu. Abenduak 8 etortzen bazara dendara atletikok bat, kamiseta
bat oparitu genizueke. Ez galdu enbora eta etorri askar eta korrika. Zure zaindu gaude! Zuen zain. Etorri indautzuko plazera denbora galdu gabe. Txorra gozo-gozoak saltzen ditugu. Txokolatezkoak eta sukrezkoak ditugu. Ez duzu txurro bagorik topatuko zure bizitza osoan. Etorri frogatzera eta piruleta bat oparituko dizuegu lehenengo erosketarekin. Indautxuko plaza joango gara, gure lagunak Usue, Unai eta Luzia zerbait kontatuko nahi digutelako. Eskerrik asko Dulce eta Nora, Indautzun gaude eta ume asko daude plazan. Eta txurroak oparitzen ari dira, baina ume guztiak ditugu txurroak, etengabe jaten. Arazoa da, denok egon behar ziren eskolan xameikak dira eta sartzeko orduan 10 dute. Orduan maizuetan dereñoak haserre bizian daude txurreroekin. Hau izan da informazio guztia Indautzu plaza. Espero dugu arazoa laster konpontzea. Dulce Eta Nora, eskerrik asko egun ona izan. Agur lagunok beste egun batean egongo gara. Egun polita izan. Sorgin baten azken